nire proiektua eta baletauria deitzen da, eta Joseba Sarmendiaren liburuaren adaptazio bat da. Berez, historia fantastiko bat da, non amonaren eta bere ilobaren arteko erlazioa saltzen da. Atabala oso garrantzitsua da, izango dela, bi mundu horiek batzen dituena, baina baita ere bi mundu horiek aldatuko dituena. Nire proiektua harriek kontatu didatena da, eta arabatik zehar ibilbide eta ibilbideak egin eta historiak batu eta gero, balduentzako ahozko narrazio ikuskizun bat sortu dut. Eraldaketa sortzaileon afera proiektuak emakume sortzaile eta euskaldunen prozesuetan erreparatzea du helburu eta hiru fasetan garatuko dugu. Lehenengo fasea hitzaldi desberdinak izan ditugu, bigarren fasean bideoarte bat garatuko dugu eta hirugarren fasean erakusketa bat. Barrunbeko lurretan argazkilaritza, arte eszenikoak, pintura eta sinema batzen dituen proiektua da. Ba, gure proiektua orain aldian du izena, hasi zen Gasteizko kultura alternatiboaren maparen sorkuntzarekin, bertan atera genituen hainbat kultura foko irian zeudenak, eta hortik abiatuta idatxeren duen gidoi bat idatxeko dokumentala biltzen dituena 12 protagonista, dira Gasteizko 12 sortzaile gazte. Gazte sortzaileak bekari esker, ba, proiektua gauzatzea lortu egin dugu eta talde profesional batekin lan egitea lortu dugu. Bekak lagundu dit, Itziar Rekalde bezalako profesional batekin lan egiteko, eta horrela ba, berarekin historioak errexago bideratu ditugu, eta lana askoz ere ba, berazgarriagoa izan da. Gazte sortzaileak bekarekin, Maider Oleagaren esperientziarekin kontatu dugu, Arabako herrialde desberdinetatik pasa gara eta esperimentazioa lantzeko aukera izan dugu. Gazte sortzaileak bekak ikuskot eman digula arnasa. Lortu dugulako proiektua bideratzea eta albidetu digulako ba, bueno, ba, proiektua garatzea. Horretik oso importantea gainera Araba batean, Gasteiz batean, euskarazko sormena bultzatzeko tresna delako, ez? Horregatik da importantea eta horregatik sustatu behar dira horrelako Gazte izen euskaraz sorkuntza sustatzeko, indartzeko eta ez bakarrik gazteen artean. Eskerrik asko Gazte sortzaileak bekari emandako laguntzagatik.